kontua ez da aukera egon badagoela, hori da. Une honetan daukaguna da kriston aukera. Kriston aukera arrazoi ezberdinengatik. Arrazoi bat izango litzateke Mendebaldeko Osakidetzaren egitura, arreta sanitario integratua eta gure egiten ari garen medikuntzaren paradigma berriak, hau da, pazientean zentraturiko osasun arreta, evidentzian oinarrituriko osasun jarduera eta azkena arreta sanitario integratua. Horiak gure egin dugu, eta horrek aukera ematen digu osasun arreta euskaraz defendatzeko eta bultzatzeko. Baina bigarrena da beste inork ez daukana, eta direz giza baliabideak. Eskura daukagu zen giza baliabide indartsuak. Eremu elebidun baten bizi gara gero eta elebidunagoa esan genezake, eta hori ez da gertatzen Australian, Zelanda Berrian, Galesen, Kanadan edo Estatu Batuetan. Hemen zer daukagu euskaraz dakiten osasun profesional pilo bat, erizainak, medikoak eta gainontzekoak. Horren aukera daukagu gure proiektu horiek guztiak edo ideia horiek guztiak egituratzeko. Beste askok segurenik ez daukatena.